Ongi etorrik eta eskerrik asko, gonbitera erantzuteagatik. Aurten, laugarren lanbide heziketa azoka antolatzen ari gara, ja atarian gaude. Lanbide heziketa azokari esker, Tolosako baiaran egiten den lan arloan, lanbide arloan, pixka plazaratzeko aukera ematen digu. Gure asmoa azokaren bitartez da, Tolosaldean dagoen lanbide heziketako eskaintza herritarren esku jartzea eta etorkizuneko ikasleen esku ere ezagutaraztea. Eta horren arira aurten, berrikuntza bezala edo, kafe tertulia, pintxo tertulia hau antolatu dugu. Kafe tertulia hau, Tolosaldeako lanbide heziketa ikastetxe ezberdinek antolatu dugu. Baita ere, Tolosako eragile ezberdinek eta udalaren laguntzarekin da beste laguntza batzuekin. Hemen jende era askotakok zaudete irakasleak, gurasoak, ikasleak, enpresako jendea. Eta gure helburua da hemendik diagnosi bat egitea, ezta? Ikustea bide onetik goazen, edo zuzen goazen, edo oker goazen, edo atzeaka goazen. Ikusten da hezkuntza sistema aldaketa fase batean dagoela, eta lehen hezkuntzatik hasi, bigarren hezkuntza eta lanbide heziketa ere noski, eta horretan egokitzen nahi gehiago ere. Horretarako metodologi berriak erabiltzen ari geha, eta gaitasun teknikoetaz aparte, zeharkako gaitasunak ere lantzen ditugu eta garrantzia ematen diogu. Gure asmoa, pintxo tertulia honekin da, pixka lanbide heziketaren inguruan daukagun imaginario hori, iritziz, ideiaz, datuz, beteta, baina baita ere topikoetaz, pixka eta hausnartzea zuekin batera. Lanbide heziketan dabilkite alaba, eta esperientzia oso ona izan dut. Lehenengoa bialdunun batxilerrea eta gero karrera egitea, eta bigarrengoakin erabaki gendun lanbide heziketa bialtzea. Enpresak eta lanbide heziketak, dena batea egiteko zerbait, pentsatzen dut, gizartentzako oso importantea dela eta ateatzen dela gauza politak. Gaur eguneko Tolosaldeko industri sarearen beharrak oso anitzak diala eta behar horien barne bai lanpostu unibertsitatetik datosten lanpostuak eta lanbide heziketatetik datosten lanpostuak parekatuta daudela edo beharrezkoak diela guztiak. Ez da ikasteko ez dula balio zailtasun txiki batzu zauzket, eta erabaki genuen asko zerrexago egingo zitzaiola praktika buruz. Ikasi egin beharren horreri ikasten da, asko gaina, baina gehiago ikasten da gauzak erabiliz, ofizio bat ikasiz bezala, ez? Nik usten dut oso aukera bikaina dela, eta praktikatikan ikasi, eta juten zea tailerreko ezagutza hori auki, eta garatzen eta gauzak ikasten, ez? Gure esperientzik esaten digu, kooperatiba bezala, lanbide heziketa institutotik edo instituto guztietatik, itxendan lana oso garrantzitsua dela, alde batetik pertsona gaztei abaniko asko irik zabaltzen dielako, lan mundua asko gerturatzen ditulako, eta aldi beren
lan mundua etortzen dien momentutik ikasten jarraitzeko aukera ematen dielako, ez? Bai, lanbide heziketa ikasten duenentzat beharentzako ja aukerak gaur egunean oso anitzak diela eta oso eskatutakoak diela profil horiek, gaur egungo Tolosaldeko industri sarean, eta lanbide heziketa egin eta goi-maileko ziklo bat, eta unibertsitatera jo nahi dunantzako ere, aukerak bikainak diala, zeta ondo errotutako eta ondo oinarritutako ikasketa batzuk izango ditulako. Oain goi maila iteko intentziokin dabil, eta ez da, oso guztua. Baina nire hasiera izan zen lanbide heziketan, lanbide heziketatikan bi ziklo ditunik, goi mailako ziklo ditun, eta gero irakasle bezala jardun nintzen eskolan, eta handikan enpresa pribatura pasan nintzen. Eta enpresa pribatun, guain gugea aukeratzea itxeunak lanbide heziketako jendea, eta gu erronka eta apustu fuerte bat indeu lanbide heziketako jendea hartzen, eta balorazio berdina ematen unibertsitateko jendeakin parekatuz. Gutzako oso aberatsa da, aukera ematen digulako ikasle horiek formatzea gure estilora, gure erara, eta behantzako ere guk uste aberatsa dela. Emaitza gure kasun, ezin hobeak izan diez, zatek hartu ditun, gukin ibili dien jende guztiak gukin gelditu da. Orduan gure esperientzia ezin hobea izan da, lanbide heziketako jendeakin. Eta etorkizuna behiratuta, iruditzen zaigu etorkizun oso potentea daola lanbide heziketan, hor jarraitu behar deula, eta batez ere, hor lantxo bat denokin behar deula, ez? Hasita enpresatik, etxetatik, eta animatu behar deula gazte jendea lanbide heziketa jutea etorkizun garrantzitsu bat daukelako hor. Garbi gelditu da, lanbide heziketa egun aukera dala, aukera zabal bat eskaintzaile etorkizuneko ikaslei, nahi dutena hautatzeko, kontutan izan gabe, neska lamutila diren, denek dauzkate aukera berdintasunak. Hausnarketa bat egiteko gelditu zaigu, eta da, enpresa mundutik esaten zen, lane komun erritmora kosta egiten zaiola ikasleei adaptatzea, eta hor pixka daukaula zer hobetua. Azken ikasketa maila batetik lan mundura sartzen die 8 orduko jornal batetara, eta hor pixkat badaula zer landua. Lanbide heziketaren leloa da eginez ikasi, eta horrek, lehen esan deten bezala, aukerak zabaltzen dizkio edozein ikasleari, etorkizuneko edozein ikasleari.